Iruñeko mugimendu feministak eta herri mugimenduak gaur eskainitako agerraldian nabarmendu nahi izan dute urte luzez egin duten lana eraso sexistarik gabeko eta jai parekideen alde. Indarkeria matxistari aurre egiteko prebentzioa, heziketa eta beste giza harreman batzuk eraikitzea beharrezkoa dela adierazi du indarkeria sexistaren kontrako plataformako Iratxe Alvarezek. Hildo horretan, estatuak erasotzaileak ez babesteko eskatu dute eta erasoak bere izenez deitzeko. Urte luzez ari dira mugimendu feminista eta herri mugimenduak eraso sexistarik gabeko eta guztiontzako jai parekideen alde lanean. Indarkeria matxistari aurre egiteko prebentzioa, heziketa eta beste giza harreman batzuk eraikitzea beharrezkoa da. Estatuak erasotzaileak ez babesteko, erasoak bere izenez deitzeko eta erasotutako emakumea zein beste guztiok babesteko exigitzen dugu. Iruñeko herritarrek emandako erantzuna ez da kasualitatea izan. Mugimendu feminista eta herri mugimenduak komunean egindako lanaren fruitua da. 2014-etik gainera instituzioek ere babestutakoa. Urtetik urtera Sanferminak emakumeendako ahalik eta espazio seguruenak izan daitezen gogor lan egiten dutela gogorarazi dute, hainbat kanpaina eta protokolo abian jarriz. Adierazi dutenez, beti ere kolektibo ezberdinen arteko elkar lanari esker, haien artean bilduz eta adostuz. Urtetik urtera Sanferminak emakumeendako ahalik eta espazio seguruenak eta eraso sexistarik gabekoak izan daitezen gogor lan egiten dugu. Gure artean bildu eta arabekiak hartuz, baina batez ere, eta guretzat hau da garrantzitsuena, gure artean konpartituz, kontrastatuz, akordioetara iritziz eta gure erabakiak era kolektiboan hartuz. Zentzu horretan azken asteotan zabaldu den ekimena, Sanferminetan beltzez janztearena eraso sexisten aurkako jarrera adierazteko hain zuzen, kanpoko eragileek bultzatutakoa dela adierazi dute. Deialdi horiek hain justu Iruñeko eragileek egiten duten lana gutxietsi egiten dutela salatu dute. Eraso sexisten aurkako borrokan kalterakoak ere izan daitezkela gaineratu dute. Iniziatiba hauetako asko, gure hirikoak ez diren eragile eta kanpoko agenteak sustatu dituzten inolako eztabaida, konsenso, kontraste eta helburu finkorik gabe. Deialdi guzti hauek, hemengoek egiten dugun lana gutxietzi eta negatiboki eragiten diete. Beraz, Iruñeko hainbat eta hainbat kolektiboren lana kaltetu eta balditzatzen duen kanpo eskuartzea dela deritzogu. Guzti honengatik, ardura kolektiboa eta politikoa eskatu nahi dugu. Hori guztia dela eta ardura kolektibo eta politikoa eskatu dute, bai eta emakumeak deitu ere Sanferminetan plazak hartzera. Askatasunez, bizi ahal izateko jaiak.